Zatika definitutako integralak ebatziko ditugu. Ikusten dugunez, zatika definitutako integralak hurrengo itxura dute. Kasu honetan, bi monomioen arteko biderkadura bat dago, eta ondorioz garapen hau lortuko dugu. Baina horretarako, ikusten dugunez hemen, gure integraleko zatiak aukeratuko ditugu u edo dv izango diren edo ez. Horretarako, alpesen erregela erabiliko dugu. Kasu honetan, alpesen erregela balioko du uren selekzio egiteko. Kasu honetan, lehenik eta behin, preferentzia gehien dutenak arko-kosinoak dira. Ondoren, logaritmoak, ondoren polinomioak, ondoren esponentzialak, eta azkenik sino eta kosinoak. Kasu honetan, gure integrala lortzeko u eta dv identifikatu behar ditugu. Kasu honetan, ikusten dugunez, hau polinomio bat da, eta hau esponentzial bat da. Orduan, u aukeratzeko, kasu honetan, polinomioa preferentzia du. Orduan, aukeratuko dugu. Jarriko dugu u berdin, eta gure monomioa, kasu honetan, eta dv berdin, eta beste monomioa. Kasu honetan, ber minus iru iza. Orain, u deribatuko dugu, du lortzeko, kasu honetan iza berbiren deribatua bi iza izango da, eta kasu honetan dv, hemen dekiza, markatu, dv integratuko dugu zati honen integrazioa lortzeko. Dv-ren integrala v da, eta ber minus iru izaren integrala, kasu honetan izango litzateke, ber minus iru iza, zati, minus iru. Bai, hori izango. Orain, ikusten dugunez, garapen honekin garatuko dugu gure integrala. Kasu honetan, u bider v jarriko dugu, u bider v. Hemen daukagu, u iza ber bi, bider v. Ber minus iru iza, zati, minus iru. Ken, beste integral bat, eta kasu honetan, v bider deu. Kasu honetan gure v. Ber minus iru iza, zati minus iru da, eta du, kasu honetan, bi iza dx izango litzateke. Bai, markatu. Vale. Orain konturatzen bagara, hemen, kasu honetan genuen kasua gertatu zaigu. Hau da, beste biderkadura bat egingo dugu. Ondorioz, berriro egin beharko dugu zatika definitutako metodoa. Horretarako, normalean, integral honen barruan dauden terminoak simplifikatu edo aterako ditugu errasteko prozesua. Kasu honetan, kopiatzen dugu berdina, iza berbi, bider, ber minus iru iza, zati minus iru, ken, eta hemendik ikusten dugunez, minus irua atera aldugu, honetan bat zati menos iru moduan, eta geratuko zaigu ber minus iru iza, bider, bi iza, dx. Orduan, integral honen, zatika definitutako metodoa lortuko dugu. Horretarako, u eta dv identifikatu behar ditugu berriro. Alpesen erregela jarraituz, hau dakigu esponentziala dela, eta hau polinomio bat dela. Ondorioz, zein izango du preferentzia? Polinomioa. Berriro egiten dugu. Gure u, kasu honetan, bi iza izango da, eta gure dv, berdina. Ber minus iru iza. U, deribatzen badugu, du izango litzateke, bi izaren deribatua, bi, x izango litzateke. Eta kasu honetan, dv-ren integrala goian egin dugunaren berdin izango da. Ber minus iru iza, zati, minus iru. Orain, berriro, bakarrik zati honen hau berdin kopiatuko dugu, eta orain zati honen zatika definitutako garapena egingo dugu. Kasu honetan kopiatzen dugu. Ken
Eta hau bihurtuko dugu gure garapenarekin. Kasu honetan, u bider v, gure u, bi isa. Bider v, kasu honetan, e ber minus iru isa, zati minus iru. Eta orain, integralaren zatia jarriko dugu. V, gure v kasu honetan, e ber minus iru isa, zati minus iru. Eta gure du izango litzateke bi dx. Oraingo kasuan, fijatzen bagara, bi eta minus iru atera aldugu eta ondorioz integral hau ebatzi aldugu zuzenean. Orduan, emaitza lortuko dugu. Isa ber bi, lehen zegoen berdina kopiatuko dugu, eta azken zatiaren garapena egingo dugu. Ken, bat zati minus iru, eta orain hemen garapena egingo dugu. Hau berdin geratuko litzateke. Eta honen garapena ikusten dugunez, bi eta minus iru atera aldugu. Aterako dugu, hemendik. Eta barruan geratuko zaigu, e ber minus iru isa dx. Eta hau, erraz ebatzi daitekeen integral izanik, gure emaitza lortuko dugu. Kasu honetan, kopiatuko dugu guztia. Kasu honetan, hau biderkatuko diogu termino guztiei, minus iru bider minus iru plus bederatzi izango da, beraz izango dugu hemen. Bi isa bider e minus iru isa, ber bederatzi, izati bederatzi, barkatu, ken, bi zati bederatzi, bider, eta integrala hau ebasteko, lehen ebatzi dugun integrala da, eta honen emaitza, e ber minus iru isa, zati minus iru izango litzateke. Ondorioz, gehi k, dakigunez, ebazten dugunean integral bat, beti konstante bat adieraziko diogu. Kasu honetan, honekin bukatzeko, biderkadura hau egingo dugu, eta emaitza horrengoa izango litzateke. Hau berdin kopiatuko dugu, eta ondorioz, biderkadura honen ondorioz, dakigu, positibo geratuko zaigu minus eta minus daukagulako, eta goian, bi e minus iru isa, zati, hogeita zazpi. Hau izango litzateke zatika definitutako integral bat ebatzita. Hau izan da guztia, eta gogoratu, sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.